batera, eta zen mito eta historia. Eta izan dira, hiru hitzaldi Bergaran eta beste hiru Elgoibarren. Gaur da hirugarrena eta gaurkoarekin fini. Eta, bakizue, esan beharra dago, ziklo hauek antolatzen ditugu alde batetik Elgoibarko izarraren babes teknikoarekin eta bestetikan Elgoibarko udalaren diru laguntzarekin, eskerrak denei. Eta gaurko gaia iraultza neolitoarra edo iraultza neolitikoa. Behar bada gaurkoa izango da, orain arteko, eta ez da lausendu egiteko amaiarik ezerrez, orain arte egin ditugunetan, ez da goi mailakoena edo ez da nola definitu. Alde batetik, orain artean beti Euskal Herriko historia landu dugulako, eta gaurkoa Euskal Herrikoa bada errebotean, baina da historia unibertsala. Eta gainera, iraultza neolitoarra, paleolitikotik neolitikorako jauzi horretan, historia orokorraren, historia unibertsalaren momentu gailurrena, ez dakit, gailurrenetako bat bai. Orain arte paradigma guzti zerrotu bat zen eta eztabaida ezina zirudiena paleolitikotik neolitikorako jauzi hori egiten zuela laboraritzaren, gizakian laborari egiteak. Paleolitikoan ziren iztari biltzaile nomadak eta halako batean laboraritza deskubritzen duten laborari egiten diren, laborari eta biltzain eta hor sortzen da neolitikoa eta hor historian konsideratu dago dela historiako iraultza handiena. Momentu horretan da sedentarizazioa, gizakiek errotzen dira, hor ibiltaritzatetik hor eizaren ondotik eta ibiltzen direnak eta negua toki batean eta uda beste batean eta ez ala batean errotzen dira eta lantzen dituzten lurrei lotuak bizi dira jabeko pribatua eiztari biltzaile batentzat jabeko pribatuak ez du zentzu handirik, ez? Azkenean pribatu izan da aldean dira edo soinean dira eraman dezakezuna, beste guztia komunala da, ez? Baina errotzearekin batera hori agertzen da, eta hori sekulako aldaketa kognitiboa da. Eta beste gauza bat esaten genuen adibidez, familiaren egitura, ez? Paleolitikoan eta gizakiak talde komunitario ziren, azken batean talde guzti zen familia bat bezala, eta batzuk dioten ez gainera, ohikoa izan ziteken, aita nortzen ez jakitea. Ama bai, ama arbitzagon, erditu zelako eta esnea ematen ziolako eta baina amak harremana gizon bat, taldeko gizon bat baino gehiagorekin ere izan bat zituen, batek zakien nortzen nahi, ez? Baina berentako hori etzen importantea, azkenean referentzia zen ama. Baina neolitikora pasatzean eta aldaketa handietako bat da zuzen ere, familia nuklear patriarkalak sortzen dire, eta hori referentzia aita izaten da, eta aita gabe malasondo. Aita ez duenak ez du ez da. Esan bezala, guzti gehiago eta hobeki esplikatu dugu. Guzti hori bazirudien laboraritzaren ondorio zela, baina azken pare bat hamarkadako aurkikuntzetan eta ez usteko asko suertatu dira eta dena replanteatzera behartzen duten aurkikuntzak egin dira eta gaina pozgarria horretan hemengo ikerlari bat goi mailako ikerketa eta azterketetan eta analisietan eta sartu dutea Amaia Tolosarra, historialaria eta gaur egun ikerbastiko ikerlaria eta Jordaniako eta Iran, Turkia eta horrelako konbentzio eta indusketetan eta ibideak nazioarteko azterketa taldeekin batean oso goi mailan, berriz errepikatu dut eta berak asko zogeti esplikatu dut eta spoilerrendik egin gabe esango dut, gainera berak aurkitu dela Jordaniako indusketa batean, Natufien sepulturako indusketa batean, guretzat guztiz ohikoa, egunerokoa den zerbaiten aztarna zaharren. Hortxe utzi dut. Eskerrik asko, egia esan eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta Gorka Urbizurekin konpetitzen ari garela, eskerrik asko, ni ikustea etortzeagatik eta ez Gorka Urbizu, bai dela izugarria. Esan bezala, gaur itzengo dugu, egia esan
gure historian den aldaketarik potenteen eta ez dela hori ehiztari biltzaile izatetik ekoiztera, ez? Eta justu hori beti erlazionatu izan da neolito aroarekin. Da pixkat ikusiko dugu zer da neolito aro hori, nork definitu zuen, ze ezaugarri dauzken, eta zenbat mito dauden horren atzean, ez? Esan bezala, askotan hitz egingo da eta hitz egiten da oraindik iraultza neolitoarra edo neolitikoaz, eta hori definitu zuen gizon honek dela Bear Gordon Child, hau da australiar arkeologo bat, ikusten duzue duela 100 urte ikertzen zuena, publikatu zuen oso liburu garrantzitsua, 1926 urtean, izena zuela Man Makes Himself, eta honetan, liburu honetan, definitu zuen zer zen iraultza neolitoarra, ez? Eta nola, bapatean gizakia aldatzen zen, hasten zen ere landareak eta animaliak etxekotzen, nekazaritza sortzen zen, abeltzantza, zeramika, egitura, gizartearen egitura aldatzen zen, eta bar, ez? Eta berak esandako gauza asko errotu dira gure imaginario kolektibo honetan, ez? Gaur egun arten iraultza neolitoarra horrela ulertu dugu, ez? Iraultza hitzak, nik eta hau da garrantzitsua komentatzea, dauzka konotazio oso zehatzak, guk iraultza hitza aurkitzen baldin badeu raen, ezakit irakurtzea daukazuen, baina bi definizio ematen dituzte iraultza hitzarentzako, eta bigarrengoan fijatzen baldin bagara, esaten du, cambio rápido y profundo en cualquier cosa. Iraultza beti da bapateko zerbait, oso azkarra. Urte gutxietan ematen dena, eta historikoki ere iraultza historian kontatzen dituguna, baita ezakit, 10 urte, gehienez 30 urte, epe horretan ematen den zerbait izaten da, ez? Eta horrela da pixka bat, neolitoa ere gure buruan nola garatu denez, bapateko aldaketa bat bezala. Claro, zer da neolitoa edo zerk ezaugarritzen du neolitoa? Ezaugarrien artean, esango genuke daudela, eta hemen hauek izango dira ikusiko ditugun mitoak, alde batetik sedentarizazioa, hau da gizakia gelitzen da toki berean, denbora urte osoan zehar bizitzen. Beste alde batetik espezializazioa, hemen daude errotak, almerizeak, arearriaren erabilera, aria, hotzarangintza, zeramika, artisautza gehienak, ez espezializazio hori ere neolitoarekin erlazionatu izan da. Noski, nekazaritza eta abeltzantza, hau izango litzateke 3. mitoa, eta ni arkeobotanikaria izan da gehien gustatzen zaidana, eta egia esan neolitoa ezaugarritzen duen klabe guztia hori da, ez? Ekoizten hasten garela. Eta gero, egitura soziala edo gizarte egitura, ez? Eta hemen esaten da, neolitoa izan zela familia nuklearrak garatzen diren momentua, hau da gurasoak eta seme-alabak soilik etxeetan biziko liakela, eta patriarkala, ez? Non gizonak izango lukeen boterea, bai? Ikusiko dugu mito horiek benetan edo ezaugarri horiek benetan neolito garaikoak diren ala ez. Komentatu diaten bezala, justu lehenago galdetu diate neolitoa munduko toki guztietan berdin ematen da, berdin garatzen da, eta galdera da, erantzuna da ezetz, ezaugarri hauek garatzen dira, baina momentu desberdinetan edo orden desberdinetan. Adibidez, hau da eskema baten munduko zona desberdinak oso labur, adibidez, Afrika mendebaldera joaten baldin bagara, lehenengo ikusten dugun ezaugarria da zeramika. Gero, animaliak etxekotzen dituzte, abeltzantza garatzen da, gero, laborantza, nekazaritza eta sedentarizazioa. Adibidez. Beste toki batzutan, Indian eta Txina inguruan, ikusten duzuen bezala, lehenengo zeramikak, kasu honetan jada landareak, hau laborantza izango litzateke, animalien etxekotzea, eta azkenean sedentarizazioa. Eta ekialde hurbilean aldiz, gauza bat gertatzen da. Lehenengo garatzen den ezaugarria sedentarizazioa da. Bai, gero landaren eraldaketa hori, animalien etxekotzea, eta azkenik zeramika. Bai, ezaugarri horiek badaude toki guztietan, baino orden desberdinetan. Ikerketa nagusiak, egia da, nekazaritzaren historioan eta
zentro nagusia ekialde hurbila izan da, ze Europatik, Europarrak izan da ekialde hurbiletik etortzen zaigun nekazaritza, ez? Orduan, baia da 20. mendealdean ikerlari asko ekialde hurbilera joan ziren, asko koloniak ere baziren, industera, bai? Orduan, aztarnategi asko industen hasi ziren, pixka bat galdera horrekin, ez? Nekazaritzaren sorrera hori ulertzeko nahi horretan, ez? Eta, espedizioak bai bigarrengo mundu gerraren aurretik eta ondoren, egon ziren bai Jordanian, Iranen, Irak inguruan, eta bar, eta bar. Eta egia esan da, munduko zonarik gehien ikertu dena, bai, eta datu fidagarrienak dituguna prozesu hau nola izan zen ulertzeko. Afrikan adibidez, tamalez oso kontinente handia da, baina ez azkagu hainbeste datu, oraindik. Orduan, hasi gaitezen, igual lehenengo mito honekin, sedentarizazio prozesu honekin. Esan den bezala, errotuta daukaguna da, ehiztari biltzaileak talde mugikorrak izango direla, eta honek esan nahi du, toki berean egongo direla urte osoan zehar, eta nekazariak aldiz talde sedentarioak, ez? Kontzeptu hauek asko ikertu dira, 80. hamarkadatik batez ere Robert Lewis Binford eta Robert Kelly izan ziren biak mugikortasunaren inguruan ikertu zutenak, eta beraiek desberdintzen dute mugikortasun erresidentziala, hau da, etxeak nun dauden, eta mugikortasun logistikoa. Bai? Adibidez, landareak, jateko landareak biltzera joan zaitezke, hemendik 20 kilometrotara edo 15 kilometrotara. Edo harri edo suharri batzuk jasotzeko, ibili dezakezu beste 30 kilometro. Hori izango litzateke logistikoa. Mugikortasun logistikoa noski, neolitoan eta paleolitoan egon da beti. Baina, etxeko mugikortasun horretan, hor badaude ezaugarri batzuk zeinak aldatuko diren, ez? Bizilekuak etxeak non fikatzen diren urte osoan zehar, hori izango da sedentarizazioaren ezaugarri nagusia, ez? Eta noiz aurkitzen ditugu sedentarizazioaren lehen zantzuak? Gutxienez duela 15.000 urte, hau da neolitoa baino 5.000 urte lehenago, epipaleolito garaian eta natufiar kulturan. Ikusiko dugu pixka bat kultura hau ze ezaugarri ditun, ze oso berezia da, ehiztari biltzaile oso bereziak dira. Zer ikusten dugu epipaleolito garai honetan? Alde batetik, arkitekturan aldaketak daude, material efimeroak, adibidez, hostoak, egurrak, horrelako elementuak, etxak egiteko horrelako elementuak erabiltzeaz, pasatzen dira harria erabiltzera. Eta hasiko dira, ikusten duzu hemen, harrizko etxeak, hau da neolitoan ikusten ditugun etxe berdinak sortzen. Gero, hildakoak ere, etxe azpietan hilobiratuko dituzte. Eta horrek ere markatzen du nolabait zure terrenoa, zure territorioa, ez? Etxe azpiena eta zure etxea, eta eremu horren simboloa da, ez? Eta gero aurkitzen ditugu etxeko xaguak. Jada duela 15.000 urte, xagu hauek ere etxekotu egiten dira, hasten dira gizakiekin harremana edukitzen, azkenen gizakiak toki finko batean urte pasatzen dituztenean, eta aleak eta janarik eta ekartzen dituztenean, xaguak segituen etortzen dira, eta aurkitzen ditugu bai ezurrak eta bai beraien kakak, aztarnategietan. Eta esan bezala, kultura natufiarra ehiztari biltzaileak edo izango liake, ehiztari biltzaile hauek izango liake lehenengo gizarte sedentarioak. Eta kultura hau, natufiarra, hitza, Dorothy Garrod, emakume batek nolabait izendatu zuen, Dorothy Garrod izan zen pioneroitako bat, baia da 20. eta 30. hamarkadan industen zegoen ekialde hurbilean, ingelesa zan bera, eta izan zen Cambridgeko lehenengo irakasle profesoroitakoa. Eta berak industu zituen natufiar garaiko aztarnategi politenak eta klasikoenak, eta berak definitu zuen zer zen natufiarra. Berari esker ezagutzen dugu kultura hau. Eta hemen dituzue irudi batzuk, aztarnategi batzuetanak
natufiarrak direnak, ikusten duzuen bezala ja herriskak ditugu. Hau da, harrizko etxeak normalean planta zirkularra ukitzen dute, oso handiak izaten ziren, eta hemen, familia extensoak edo izango genituzke, honetaz hitz egingo dugu pixka bat berandugo, bai? Hemen daukazue Ain Malaja, gaur egun Israel den aztarnategia, industu zena lehenengo Palestina zen, baina beno. Eta hemen ikusten dituzuen zulotxo hauetan, sartzen zituzten posteak, teilatua, hemen ikusten duzuen bezala, eusteko. Eta hemen, aurkitzen dira, almerizeak, ilobiak, okrea, animalien ezurrak, landare ezurrak, gauza pila bat. Bigarrengo mitoa, esan dugu sedentarizazioa, ehiztari biltzaileen zerbait dela, espezializazioa. Hemen sartzen gea pixka bat hitz egitera, espezializazio honetan azken finean da erreminta oso zehatz batzun produkzioa, esan dezakegu alde batetik almerizeak eta errotak, neolitoarekin erlazionatu izan direnak, eta gero artisautzak, sokagintza, hotzaragintza, aria, ehunak egiteko arie, zeramika, horiek izan dira normalen neolitoari erlazionatu zaizkion espezializazioak, ez? Goazen ikustera, noiz ikusten ditugun espezializazio hauek. Eta berriro, joan behar dugu, gutxienez, 5.000 urte lehenago. Natufiar kulturan baditugu hauen aztarnak. De hecho, natufiar hauek, ehiztari biltzaileek dira, espezialistak, almerizeak egiten eta erabiltzen, hau da, nik horrelako bat etxean daukat, oraindik erabiltzen ditugun erramintak dira. Aztarnategi bakoitzan agian 3.000 pieza aurkitzen ditugu, ikaragarria da, eta errotak ere erabiltzen eta egiten zituzten. Kronologia hauetan, errota hauetan, landareak txikitzeko aparte, okrea ere aurkitu izan da, ze natufiarrabek ziren oso koketoak, eta okrea eta dekoratzen ziren asko. Orduan, dauzkagu harrizko errota eta mortero asko okrearekin, agian margotzen zirelako, edo beraien arropak margotzen zituztelako, hilobietan ere erabiltzen dute, oso simboliko bezala, eta, pila bat aurkitzen dugu. Gero, kareharria. Kareharria oso teknologia aurreratua da. Kareharriak suposatzen du, karea hartzea, nolabait erre behar dezu temperatura oso altuetan, ia 1000 gradutan, eta hori lortzeko labeak edo egitura bereziak behar dituzte, hori egiten ari ziren, jada duela 5.000 urte. Erabiltzen zituzten batez ere biltegiak egiteko, biltegiak zituzten, harrizko hormekin, noski eta gero karearekin luzitzen zituzten, bertan gordentzen zituzten janarik eta babesteko, eta gero hilobietan ere erabiltzen zuten kareharria gorputzaren gainean babesteko edo erritual moduan, ez dakigu oso ongi zergatik. Eta gero kareharri hau ere erabiltzen zuten, nolabait, fusaiolak esaten zaiten objektu txiki hauek egiteko. Azkenen, objektu txiki hauek, hemen ikusten da zuen bezala, erabiltzen dira aria produzitzeko, rotatzeko, eta aria finagoa edo lodigoa egiteko, fusaiola moduko objektu hauek aurkitu dira natufiar aztarnat egiten duela 12.000 urte. Honek esan nahi du ehunak egiten zituztela eta jazten zirela. Eta hori ere noski neolitoari egokitu zaion zerbait izan da, ez? Eta zeramika, ekialde hurbilen ikusi dutzen bezala, zeramika ez daukagu berandu arte, baino zeramika, produktu bezala beste lurralde batzutan, ehiztari biltzaileen kontestuan agertu da, paleolito garaian, duela gutxienez 18.000 urte. Txinan adibidez, eta Errusiar inguruko aztarnategietan ere, zeramika da oso objektu normala, paleolito kontestuetan, lurralde horietan. Erabiltzen zen jateko, normalen dietarekin erlazioa dauka, ze gizarte hauetan arraiak eta arrantzak kriston garrantzia zeukan, eta erabiltzen zituzten zeramika hauek kozinatzeko, batez ere. Eta nekazaritza eta abeltzaintzaren mitoa, hau da pixkat densoagoa,
benetan garrantzitsua delako neolitoa ezaugarritzeko, eta nire favoritua delako ere bai. Claro, zer gertatzen da hemen? Laborantza eta nekazaritza hitz egiterakoan. Eta hau Gordon Childen errua ere pixkat bada. Kontzeptuak egin direla nahastu. Daude kontzeptuak nekazaritza, laborantza, etxekotzea, dena berdina izango balitz bezala. Bai? Eta horrek egin duna da gure ezagutza simplifikatu. Bai? Eta gainera gure ikerlarien artean izan da bastante kaotikoa dena, ez? Orain, gaur egun, egiten ditugu gauza desberdinak separatu, ez? Laborantza alde batetik, eta laborantza izango litzateke jarduera ekonomiko bat, hau da, nik ale batzuk hartu eta ereitea, hoi jarduera bat da, nik hartzen ditut aleak eta ereiten ditut, bai? Aktibidade bat da. Gero, etxekotzea daukagu, eta etxekotzea zer da? Ale horiek, behin eta berriz, erein ditut, edo landatu ditut, eta gainera beraien lurra eta prestatu dut, edo ongarria bota diot, eta bar, eta morfologikoki, behin eta urte batetik bestera ereitez, morfologikoki eta genetikoki hasiko dira aldatzen. Aldatzen hasiko dira ze beste entorno baten daude, ez daude naturan, bai? Eta prozesu hori genetikoki eta morfologikoki aldatzea da etxekotzea, da adaptazio bat. Landarea egiten da adaptatu, ingurugiro edo ingurumen berri batera, gizakiek sortutako ingurune batera, bai? Eta hori da etxekotzea. Eta gero dago nekazaritza eta abeltzantza. Horiek dira bizitzeko moduak. Hau da, nekazaritza da sistema ekonomiko bat, non zuk jateko oinarritzen zea landatu dituzun landare horietan. Ja ez ezu hainbeste biltzen, ez ezu behar. Bai, ja sistematikoki izan landatzen, eta jaten duzu garia edo garagarra edo dena delakoa, bai, bizitzeko modu bat da. Zer gertatzen da hemen, zuk erein ditzazkezula landare basatiak, adibidez, morfologikoki basatiak direnak, hasieran gainera horrela izan behar izan zuen, landare basatiak hartu eta ereiten hasi. Oraindik egin dezakegu. Hartzen dugu, basoa jun eta landare basati bat hartu eta landatzen dugu. Euki dezakezu orduan laborantza bat landare basatiekin. Orduan oso garrantzitsua da kontzeptu hauek desberdintzea. Bateratzeak ez digu, kalte handia egin digu prozesua benetan nola izan zen ezagutzeko. Zer gertatzen da animaliekin? Noiz hasten da animalien etxekotzea? Etxekotzea, lehenengo etxekotze hori, berriro ere, natufiar garaiara joan behar dugu, duela 15.000 urte. Baino, etxekotutako lehen animalia da txakurra. Hau da, jaten ez dugun animali bat, bai? Hau berriro da, hain malaja, leheno komentatu dizuedan azternategia, eta hemen aurkitu zuten hilobi bat, emakume batena, 30 urteko emakume bat, bere txakur txikiarekin. Bai, hilobiratuta. Honek esan nahi du, noski, txakur hori, gizakiaren parte zela. Gainera, badaude beste evidentzia batzuk, Rusia inguruan ere, txakurra oso azkar etxekotzen den animalia dela, ez? Eta, badaukagu ere, evidentzia berria, gazelen kontrolarena, ez da etxekotzea, da kontrola. Eta dira gazela, gainera, nahiko berezia. Badakigu natufiar garai honetan gazela asko izatzen zutela, baina aztarnategi honetan, dagoela Sirian, Abu Ureiran, aurkitu zituzten gazelaren kaka pila bat. Honek interpretazioa zer da, gazelak etxetik oso gertu zituztela, eta posible da nolabait esituta edo edukitzea, gaur egun ahuntzak eta ardiak edukitzen ditugun moduan, edukitzea, kontrolatzea. Ez dakigu morfologikoki etxekotu ziren, ez dago evidentziarik, eta gazela gainera etxekotzeko oso animali zaie da, baina bai izan daiteke nolabait kontrolatzen zituztela animali hauek. Eta abeltzantza bai. Abeltzantza hasten baldin bagera, hau da, noiz hasten den abeltzantza sistema ekonomiko bezala, bai joan behar dugu neolito garairea. Gainera, abeltzantzaren parte diren animaliak izango dira hauek. Hemen goran dauzkazue animalia basatiak, ardi mufloia, ardi basatie, hauntze,
xexena eta basurdea, eta beran ikusten dituzue etxekotutako espeziak. Bai, morfologikoki ikusten duzu eraldaketak ere jasan zituztela animaliek, oso eraldaketa handiak, ez? Nik eukinun egia esan zorte handia zegonitzen aztarnategi baten Iranen, aspalditik ezagutzen aztarnategi klasiko horietako baten, eta bertan duela gutxi genetikoki ikertu zituzten ahuntzaren ezurrak, eta eman ziguten lehenengo froga ahuntzaren etxekotzearena, morfologikoki, genetikoki eraldatutako ahuntzarena, duela 10.200 urte, bai, neolito garaian. Eta badakigu ere, beranduxeago, duela 8.500 arte gutxienez, nik uste lehenago ere, baina ja badauzkagu evidentziak esnegaien erabilerena, gaztarenak eta bar. Kronologia hauetan. Eta zer gertatzen da landarekin? Karo, nekazaritzaren sorrera zitziten dunen, beti ondie galdera klabeak, ez? Noiz gertatu zen hau, non eman zen nekazaritza lehengo aldiz, nola gertatu zen prozesu hau eta zergatik. Bai, eta txailen denboraz egia esan errotu diren gauza batzuk, edo nik beti esan kontatu diguten istorioa, izan da, noiz gertatu zen hori, izan zela nolabait aldaketa azkar bat duela 10.000 urte gertatu zena, nekazariak duela 10.000 urte agertu zirela, nolabait esateko. Non, askotan Turkia aipatzen da, ez bakarrik divulgazioan, baizik eta akademiko asko ere, ikerlari asko egon dira erre dena Turkian hartzen dela edo hasten dela esanez, eta nola, adibidez, esan dena izan da, nolabait, 8 landare aukeratu zituztela, Turkian bizi ziren neolito oso azkar horiek, 8 landare aurkitu zituztela edo aukeratu zituztela, 3 hauek dira gariak, 2 gari, garagarra, dilistak, hauen leguminatxoak dira, orain ikusiko ditugu, talioa, eta hauek gizakiak etxekotzen dituela. Bai, hori da, badago gizakiak kontrolatzen du edo gizakiak gaientzen da horrelako ideiak oso horretuta daude, ez? Eta orduan, selekzio artifizial baten ondorioz, landare hauek etxekotzen ditugu, hori esan eta idazten da. Eta gero, zergatik, nahi, galdera hau asko interesatzen zait, baina da beti, zaila izaten den galdera, ez? Zergatiak azaltzea. Eta hemen sartzen dira narratiba handi hauek klimarena, demografiarenak eta bar, ez? Klaro, nola ikertzen dugu hau? Animalien kasuan, animaliak aurkitzen ditugu aztarnategietan, bai? Baina zer gertatzen da? Guk arkeologia zitzeiten bali madeu, eta zuek momentu baten zuen buruari galdetzen badiozue zer etortzen zaizue burura, arkeologia hitza esaten dugunean, edo historia aurrea hitza esaten dugunean, ze elementu etortzen zaizkizue burura. Askotan, batzuei, espero denei ez, baina batzuei igual etortzen zaie, hau. Indiana Jones eta urrea, eta altxorrak eta horrelako elementuak, baina, ikerketaz dakizuen pixkat, balima dakizuen pixkat gehiago, dakizue aztarnategi arkeologikoak industen ditugula, eta bertan, objektu pila bat aurkitzen ditugu. Aurkitzen ditugu noski etxeak eta megalitoak eta eraikuntzak orokorrean. Aurkitzen ditugu suharriak, hemen Euskal Herrian ere asko aipatzen dira, suharriak, errotak eta almerizeak eta horrelako gauzak, metalak ere bai, noski. Segun ze kronologietan, txamponak eta armak eta horrelako elementuak, zeramika, hori ere agian museotan eta agertzen diren elementuak izaten dira, ez? Ilobiak eta elementu simbolikoak eta ezurrak. Hau dira klasikoak, ez? Arkeologia, historia aurrea. Klaro, hemen zerbait falta da. Falta dira landareak. Bai, ze landareak ere badaude aztarnategietan. Eta gainera, landareak ikertzen dituen disiplina da arkeobotanika, ni arkeobotanikaria naiz. Eta orduan, landareak egia esan eske daude mota asko aztarnategietan, daude batzuk
industen ari garela ikusten ditugunak, makroaztarnak, esaten dizkiegu, haziak, lastoa, egurre, fruituak, tuberkuloak, eta gauza hauek, gero komentatuko dizkizu zer diren, eta gero de mikroaztarnak, daude polena, fitolitoak eta almidoiak. Hauek ja mikroskopioekin ikusten dira. Eta landare mota guzti hauek, landare mota guzti hauei esker, gara, gai, inguru giroa, aztarnategi baten inguruko landaretza ezaugarritzeko, ekonomia ezaugarritzeko, biltzaileak ziren, nekazariak ziren, eta elikadura ezaugarritzeko. Bai? Eta pentsatu aztarnategietan landaretxo hauek ez direla jasotzen. Bai, informazio guzti hau galtzen da eta galdu da aztarnategi askotan. Orduan, zer dio arkeobotanikak nekazaritzaren sorrerari buruz? Nekazaritzaren sorrera ez nekazaritza, baizik eta lehen pausoak edo, esango genuke, epipaleolitoan hasi zirela. Epipaleolitoan ehiztari biltzaien artean. Eta azalduko dizuet zergatik. Karo, guk gure paleolitoa, hemen Euskal Herrikoa, Kobetakoa, Ekain eta Zoragarria, beti erlazionatzen dugu gizarte ehiztariekin, ez? Ehiza, animaliak eta bar, eta bar. Hori ez da horrela, ez da Euskal Herrian ere, baina ekialde hurbilean gutxiago. Bai, ekialde hurbilean askotan esaten dugu ez direla gizarte ehiztari biltzaileak, baizik eta biltzaile ehiztariak. Bai, beraien dieta oinarrie landareak direlako. Bai, eta badakigu neolito garaian etxekotzen diren landare hoiek, 8 hoiek, hemen jarri dizkizu denak, hauek emer einkorn garia, hauek die gari zarrak edo, garagarra, dilista, aba, mingotxa, garbantzue, ilarra eta lioa, hoi denak ekialde hurbiletik etortzen dira Euskal Herrira, hoiek da paleolito garaian jaten ziren. Bai, dago koba bat oso garrantzitsua beste gauza batengatik, baina Xanidarreko koba da Iraken, 70.000 urte zaigea neandertalez, eta hemen ikastutako elikagai batzuk aurkitu zituzten, eta aurkitu zituzten bai zerealaziak, aurkitu zuten de baita ilarraren erabilera, eta almortarenak, dilista, leguminatxo batzuk, mostaza ere erabiltzen zuten neandertalek, eta pistatxoak. Bai? Baina ez bakarrik osagaiak, ez dira bakarrik osagaiak, ez dira zerealak eta garien erabilera ehiztari biltzaileetan ematen da, baizik eta elikagaiak berak, ogia, garagardoa, askotan esaten den euskeraz daki nola, baina porridge, gatxak, izaten die erderaz las gatxas, no? Hoiek da paleolito garai honetan ere aurkitzen ditugu. Bai, nik eukinun, egia esan izugarrizko zortea, 2012 urten egon nintzen hasi ginen industen Xubeika izena zuen aztarnategi batean, Jordanian, hau dago Siriatik oso gertu, de hecho, bertan ikusten dituzun mendikate edo mendilerro txiki hori, hoi Siria da, Jebel Drus ingurua da, eta hau da sumendiez ingurututako zona bat. Bai, horregatik da harri guztiak beltzak dira, basaltoak dira. Kasu honetan belarra ikusten duzu, baina hau desertu bat da, ez dago ezer. Eta lan egin genuen, hau da paleolaku bat. Hemen ikusten bali madezu pixka bat, hemen iskin hori, hau zan dena urezko laku bat, eta laku honen iskinetan edo nolabait esateko aztarnategi pila bat aurkitu genituen. Horietako bat izan zen Xubeika bat, eta hemen ikusten duzu ere Natufiar garaiko aztarnategia dela, etxea ederra, zoragarrie, oso ondo kontserbatue, harri hauek denak landutako harriak dira, nolabaiteko puzle bat egin zuten, sutondoa ere metro bateko sutondoa, ikaragarrie, hemen daukazue pixka bat ikusteko nola izan zitekeen garai horretan. Eta induskatzen eginen, hemen dauden sutondoak, bete-beteta zeuden, animaliezurrekin, ikatzak, tuberkuloak, gauza pilo bat. Gainera nik eske zorte eukin nu, ze industu nituen sutondoak.
Eta bertan aurkitu genituen arrasto amorfoak dira, amorfoak deitzen ditugu benetan itxusiak direlako. Amorfo hauek, ikastutako materia organikoa da, eta garai horretan ez nik eta ez inorrek egia esan ez genekin zer zan. Guk arkeobotanikari bezala askotan eta orain arte zentratu izan gara haziak edo ikatzak ikertzen. Eta ja, orduan haziaz balimada, ikatzaz balimada, bada indeterminatua. Eta horrutzi izan ditugu elementu hauek luzaroan, urte pilo bat. Orduan, nik kasu honetan batzuetan ikusten dituen ale txiki batzuk eta zituela, eta zer, alian elikagai bat izangoa, prozesatutako zerbait. Eta eukin nuen pixka bat sortea, eraman dituelako Londresera, eta Londresen zegoen nire lagun min bat, bere tesi egiten, eta bere tesiaren tituloa zen Ogiaren sorrera edo jatorria. Orduan berak zuen Ogiaren aztarnarik zaharrena, Turkiako aztarnategi batean, neolito garaian, dena kuadratzen zuen, ez? Neolitoa, ogie, garagardoa, bla, bla. Eta laborategien lanean ari ginela, ikusi zituen arrasto horiek eta esan zidan, nungoa dira ogi horiek. Eta nik esan dian barkatu, ze ogi. Eta berak esan zidan, ogi horiek, nungoa dira, eta esan hau epipaleolito garaiko aztarnategi bat da, esan dian, lara ez, hau ezinezkoa da. Eta gelitu ginen instante batean biok horrela, laborategian, esan ez. Eta oso urduri, esan genuen, hau, guazen begiratzera. Eta orduan joan ginen mikroskopio elektroniko de barrido, esaten den mikroskopio mota batera. Esan genezake mikroskopio honekin erresoluzio handia daukala, eta orduan, estruktura eta ezaugarritzeko elementu edo herramienta nagusia dela, ez? Eta ikusi genituen gauza batzuk, egia esan, ia bihotzekoak eman zigun momentu horretan, ez? Alde batetik ze ikusi genuen. Tekstura, porotxu ezela, elementu horien tekstura hori porotxu ezela, eta berak esatezu, porosidade hau, masarena, beak egiten zituen errekonstrukzioak ogiarena, masarena, hau da neolitoan daukadan gauza berdina. Eta gero ikusi genituen, nolabait osagaiak, landaren ehun txikiak, bertan pegatutakoak, eta landare ehun horiek batzuek ziren zerealenak, garia garagarrarenak, eta beste batzuk ziren tuberkulo batenak. Tuberkulo hau ere oso interesgarria da, ze da txufaren familiko tuberkulo bat. Valentziko txufa, Jordanian aztarnategienetan aurkitu nituen 50.000 tuberkulo landare honenak, eta han gaur egun ere oraindik jaten da. Egin dezakezu irina berarekin, eta kontsumitzen da. Karo, honek zer esaten zigun? Ogiaren jatorria, etzela neolitoan errotuta, baizik eta ehiztari biltzaileek produzitzen zutela gaur egun kontsumitzen dugun elikagai hau, ez? Oraindik kontsumitzen dugun elikagai hau. Orduan, ogiaren jatorria nolabait goitik bera aldatu zuen, ez? Ordura arte larak zituen, gaixoa, tesia egiten, eta larak zituen bere ogizarrenak, ez? Duela 9.100 urtekoak, neolito garaikoak, eta guk genituen, noski dena batera egin genuen, baina guk genituen 14.000 urteko ogi apurrak, ez? Eta, niretzako garrantzitsua izan zen ikustea, gaur egun jaten daun zerbait, ez dela neolito garaikoa baizik eta ehiztari biltzaileek ekarri ziguten edo sortu zuten zerbait izan zela, ez? Nik usteet kronologia hau baino atzerago de jungo gehala. Ikertzen nahi gehan gauzakin, nik usteet ogia atzera egingo dula, oraindik ere zaharragoa dela. Eta landaren etxekotzeekin zer gertatzen da. Landaren etxekotzearen zantzuak lehenengo eraldaketa hori, morfologikoki eta genetikokin eraldaketa hori momentuz, behintzat, neolitoan daukagu. Eta ez lehenengo neolitoan, baizik eta duela 10.000 zazpiren urte, hau da neolito garatu batean. Kronologia honetan, eta hemen izena oso luzea da, zeramikari gabeko neolitoa. B, gainera, hau da, lehenengo dago A eta gero dago B. Kronologia honetan, duela 10.000 zazpiren urte, eraldaketa handiak daude gizartean,
etxeak ikusten dezue, forma errektangularra hartzen dute, hau da lehenengo aldiz, eta gero hemendik aurrera mantentzen da arkitektura hau, lauki formakoa, eta gero noski daude eraldaketak ere, hilobietan, eta kultura materialetan beti suharrietan eta puntak forma aldatzen dute, eta bar, eta bar. Guk badakigu, kronologia honetan ere zerealak desente egiten dutela gora, eta dietaren oso portzentaia handia direla. Hemen dauzkagu garai horretako zereal ale batzuk. Kronologia honetan da, non ikusten dugun guk etxekotzearen aldaketa nagusia. Zuek oen imaginatu, guk arkeonotarikari bezala nola ikertzen dugun etxekotzea, ze aldaketak ze ezaugarrik bereizten duten landarea basatie eta etxekotue. Animalietan oso errex ikusi dugu, bai, basurde eta txerrie, primeran ikustea. Landaretan ez da inerrexa. Guk hau ikertzeko, ikertu behar dugu etxekotze sindromea. Bai, etxekotze sindromea dauzke ezaugarri desberdinek. 10 bat, baina arkeologikoki ikusi ditzazkegu pare bat bakarrik. Lehenengoa da, aldearen tamailaren desberdintasuna, noski. Landare basati, hau zereale galburue da, landare basati batzuetan alea txiki-txikie da, eta etxekotuetan alea handie da. Baina hori ez da ezaugarri nagusie. Ezaugarri nagusie dauka erlazioa landareren parte honekin. Zuek imaginatu, landare basatie erreproduzitzeko zer gertatzen da? Hemen daukagu landare basatie heltzen da, maiatzean edo izaten da normalen, eta orduan hemen dauden espikula txiki hauek lurrera erortzen dira, bai? Hurrengo urtean, barruan dagoen ale hortatik beste landare bat ateatzeko. Espikula txiki hauek erortzeko, hemen daukazuen partea hau dela errakie, izan behar du hauskorra, bai? Osa, naturalki hausten dena, bai? Eta hola guk lortzen ditugu edo ikusten ditugu erraki hauskorrak, hau da, hemen daukagun zikatriz hau izaten da garbie. Bai, parte txiki-txiki hau, honek dauzke milimetro bat, gutxi gora bera. Landare etxekotuetan, landarea heltzen denen, espikula guztik itxetxita gelditzen die. Ez die erortzen ja. Landareak nolabait badaki, de hecho eraldaketa genetiko pare bat izan ditu, badaki ez dula behar erreproduzitzea, ze badaki nolabait nekazari etorrikoala eta bereiz urrengo urten berriro ere ingo dula alea. Orduan galdu du kapazidade hori, nolabait esateko, hausteko eta ziklo erreproduktibo hori edo bukatzeko gaitasuna galdu du. Eta orduan guk, arkeologikoki ez dakit ikusten dazuen, baina hemen zikatriz horiek dira zurrunak. Hemen dira garbiak eta hemen ikusten ditugu zurrunak. Hoi dira etxekotutako landaren ezaugarria. Da orduan, guk gure aztarnategietan, igual dauzkagu 20.000 arrasto, egon behar dugu bilatzen erraki hauek jakiteko landare etxekotuak diren edo basatiek diren. Bastante lokura izaten da, baina hoi behar dugu. Orduan, zein da galdera hemen? Gu izan ote ginen landarek etxekotu zituzten sujetuak, nola baita esateko, ez? Osa, selekzio artifiziala aplikatu genuen, gu selekzionatu dituzten landare hauek ala zer. Egin zituzten esperimentu batzuk, 80. hamarkadan, kalkulatzeko zenbat denboratan lortu dezakezun etxekotutako uzta bat. Orduan, hartu zituzten zereal basatiak eta hasi ziren ereiten. Eta, egin zuten selekzioa, abeida bau, honek dauka, morfologikoki erraki zurruna, hau hartuko dut eta ereingo dut berriro. Selekzio hori egingo dut, etxekotutakoa, eta kalkulatu zuten zenbat denboran izan zezaken hori, uzta kompletua etxekotua. Eta esan zuten, normalen, minimo 20 urte inguru edo 100 urte inguru baino gutxigon, ja lortu zenezakela, nahita eginda, etxekotutako uzta bat. Bai, kontzienteki selekzionatuta. Ze hori da, suposatzen da, egin genuela, guk nahi genuelako kontrolatu gure landareak eta naturaren gainetik egon eta hori dena. Ze esaten dute datuek? Datuek
erraki zoragarri hauek begiratuta gero, esaten dute, hasiera batean, hemen ez dakigu oso ongi zer gertatzen den, hau da, terra inkognita, ez dakigu epipaleolitoan zer dagoen. Baina, neolito hasieran, basatiak dira gehiengoak, etxekotutako landare batzu badaude, baina oso portzentai baxuan, eta kronologia honetan, gutxi gora bera 10.000 zazpireunen, hasten dira ja igotzen, baina igotzen dira oso gradualki. Hemen dauzkagu morean, dauzkazu etxekotutakoak, pixkanaka igotzen joango dira, eta ez ditugu edukiko guzta euneko nolabait esateko, ia 2000 urte pasa arte. Honek esan nahi du prozesua super luzea izan zala. Gutxienez 1500 urte. Batzuk 3000 inguru esaten dute, guzta horiek etxekotuak izateko. Beraz, honek esan nahi du, guk selekzio artifiziala bintzat etzela izan. Izan zela pixka bat, landareak egokitu ziren eta gu egokitu ginen, baina oso prozesu graduala izan zela. Iraultza ez bintzat. Eta behin, etxekotutako landareak ditugula. Eta non gure neolito garaiko gizarte hauek laborantzan oinarritzen duten bere bizimodue intentsifikazioa dago, gorotza erabiltzen dute, batzuk irrigazioa, eta aldaketak dauzkaguia eskalan, ondorio ekonomikoak dietan eta inguru giroan ere, oan hitz egin dezakeguia nekazaritzaz, sistema bezala. Eta hori, esan genezake, 10.000, 9.000 urte inguru horretan edo, hasi gaitezkela hitz egiten nekazaritzaz. Neolitoa pasata gutxienez 2000 urte beranduago. Hau da, non jada herri nekazariak ditugu, Çatalhöyük Turkian da adibiderik zoragarriena, eta gainera bisitatu daiteken gutxienetarikoa, oso ederra. Dauzkagu aldaketak noski kultura materialean eta hilobiekin eta hau beste egun batera gutziko dugu. Ikusten dugu trukeak, distantzia handiko trukeak, Turkiatik Jordaniara, Jordaniatik Turkiara materialak pasatzen dituzte, obsidiana izaten da. Askotan obsidiana da harri beltz zoragarri bat, Turkian asko dagoena, suharriaren partetik erabiltzen dute, zoragarri da erramintak eta egiteko, eta trukak eta handiak egoten dira. Garai honetan da, nolabait esateko abeltzantza, aztarrategi gehienetan ikusten dugun garaia. Eta, gaur egun kontsumitzen ditugun zerealak, ogiaren ogi garie, eta trigo duro pasta egiteko erabiltzen den garie, orain aurkitzen ditugu lehenengo aldiz. Eta horrekin erlazionatuta, ogia egiteko labeak eta beste teknologia bat. Eta hemen ikusten dezuen mapa honetan, pixka bat nola nekazaritza hori, hemen kreciente fertil edo horretatik edatuko den lehenengo Txiprera. Gainera, Txipre izan zen lehenengo kolonizatu zen irla, epipaleolito garaian, eta lehenengo hortara iristen da, eta gero Anatoliatik barrena, lehenengo Grezia eta Mediterraneo ikusi. Hemen lehenengo Mediterraneo guztia egiten da, eta gero Europa zentrala eta iparraldera. Orduan oso prozesu luzea izan zen. Eta azkeneko mitoa, izan nekazaritzaren mitoa, eta azkeneko mitoa labur-labur gizartearena. Ez da nire gaia, baina asko interesatzen zait. Eta hemen bi gauza ikusiko ditugu labur. Bata familia egitura, nola gaur egun familia nuklearretan edo osatzen gea, egia da gure baserrietan familia extensoa izaten zela, baina hori ez da kasua, eta malez. Eta generikoki esan izan da, familia extentso horiek ehiztari biltzaienak izaten zirela. Ehiztari biltzaiek etxe handiak egiten zituztela, eta bertan 10-15 lagun edo bizi zirela. Eta aliz, neolitoan, egoten zirela, aldaketa egon zela, eta familia nuklearra bertan lehenengo aldiz garatu zela. Hori izan da, ideia errotu dena. Baina hori ez da horrela. Familia nuklearren lehenengo evidentziak epipaleolitoan ditugu, eta gainera oso epipaleolito zaharrean, duela 23.000 urte. Hau da, Ojalo 2 aztarnategia.
oso famatua, ze oso ondo kontserbatutakoa da, Galileako itsasoaren ertzean zegoen, eta urak estali zuen aztarnategia, eta orduan kontserbatu da ikaragarri ondo. Eta hemen ikusten dituzuen etxolak, ikusten duzue, borobil formakoak, txiki-txikiak dira. Hemen 2, 4 pertsona edo besterik ez ziren sartzen, eta horrelako egiturak zituzten hasierako epipaleolito garai horretan. Eta aldiz, famili zabalako estruktura hauek orainik neolitoan ikusten ditugu. Bai, ezin dugu gauza bat bestearekin, ezin dugu familia nuklearra neolitoarekin eta familia extensoa estaribiltzaileekin lotu. Ze desberdintasun, bi kasuak ematen dira. Hau da Asiap izendako neolito garaiko beste aztarnategi bat, Iranen industu genuna, eta hemen dauzkaten arkitektura da berriro ere etxe zabala, handia, eta 15 pertsonentzako, neolito garaian. Bai, orduan, hemen ikusten dugu, bai epipaleolitoan bietatik dagoela, eta neolitoan ere bietatik dagoela. Puntu batetik aurreraia, batez ere lauki formako etxeak egiten direnean, hor, bastante errotzen da beste sistema hau, baina, bietatik dago. Eta bestetik dago beste gaia dela matriarkatue, patriarkatue, hori. Karo, hemen, lehenengo, orokorki zer erlazionatzen da. Epipaleolitoa erlazionatu izan da matriarkatuarekin, eta badago autore bat, Chris Knight, esaten duena, Early Human Kinship was matrilineal, esaten zuen, lehenengo gizakien egitura matrilineala zen, ez? Eta gero aldatu zen. Estaribiltzaileak epipaleolitoa, paleolitoa izango litzateke emakumearekin erlazionatutako egitura bat. Eta neolitoan aldiz patriarkatusena edo aldaketa bat egongo zen, ez? Gero, guk arkeologikoki ez dugu hitz egiten matriarkatuaz eta patriarkatuaz. Baizik eta matrilinealtasunaz eta patrilinealtasunaz. Eta arrazoia da evidentzia. Osea, guk patriarkatua ezin dugu zuzenean identifikatu. Zein da desberdintasuna? Adibidez, matrilinealtasunaz aibalimagia hitz egiten, esaten aigeana da, ama lerrora, edo ama lerroan, oinarritutako ahaidetasuna eta ondoren gotza sistema bat dela. Hau da, adibidez, etxea, zuek imaginatu zuen etxea, ama batetik alabara pasatzen da, eta alaba hortatik bere alabara, eta alaba hortatik beste alabara, bai? Ondareak, abizenak, horrelako elementuak pasatzen direla amarengatik, bai? Baina horrek ez du esan nahi, amak gizonak baino botere gehiago daukala, bai? Osea, ez dago jerarkia bat. Edo nahita nahi ez dago jerarkia bat. Aliz matriarkatuan bai. Matriarkatuan edo patriarkatuan hitz egiten, hor bai dago emakumeen lidergo bat, edo botere berezi bat, ez? Genero jerarkia hori existitzen da. Guk honetaz ezin dugu hitz egin arkeologian, ez daukagulako evidentziarik. Baina besteataz bai. Baina, imaginatu, matriarkatua edo emakumeen prozesu edo botere horretaz hitz egin ebali madeu, ironikoki neolitora jo behar dugu. Ez, pentsatuko genuen estaribiltzaileak agian ere bai, baina badakigu neolitoan baietz, hau da ziurra. Eta arrazoia da, aztarnategi hauetan, neolito garaiko aztarnategi hauetan aurkitzen direla askotan emakumeen figuratxo pila bat. Baina ez edo nolako emakumea, ikusi ze emakumea. Hau ez da edonolako emakume bat. Bai, gainera hemen, hau da Xatalhuyuken aurkitu zuten batean ikusten da bere tronuan dagoela eserita bi jaguar edo leopardoren buruekin. Hau ez da tonteri bat. Bai, eta aztarnategi berdinean, eta hau duela gutxi publikatu zen artikulu bat da, konfirmatu dute, hemen pentsatu daudela aztarnategi honetan 100 bat etxe. Bai, eta hilobi pila bat. Eta konfirmatu dute, beraien egitura, Xatalhuyuk aztarnategi honeko egitura matrilineala zela. Hau da, etxen hilobietan, amak, alabak eta bar
hilobiratzen zituztela, eta ez hori bakarrik, baizik eta emakumeek atu gehiago daukate. Hilobiratzen zituzten, basuarriekin, edo almerizekin, edo dentalium kontxekin, askoz ere atu gehiago dituzte. Orduan, da justu kontrakoa, espero genuaren kontrako zerbait. Bai, orduan, gaina nekazarien herriska bat da, oda nekazariak dira, eta emakumea da. Nolabait, boterea edo behintzat transmisio hori egiten duena. Eta aldiz, noiz ikusi dezakegu aldaketa hori. Patriarkatuarena edo, eta hori bai ikusiko dugu Neolito, baina ja bukaeran. Eta ikusiko dugu Europan. Ekialde hurbilen oraindik ez, Europan ikusten dugu. Gainera dago ikerlari oso nire ezaguna, Inigo Lalde, Euskalduna bera ere Gasteizekoa, ADN-a egiten du, ADN-a ikertzen du, eta berak egiten du lana Neolito garaiko aztarnategi askotan Europan, eta esaten du Europako Neolitoa bai dala patrilineala. Hau da, etxeetan eta tumuloetan hilobiratzen zituzten pertsona guztik aitaren transmisioa daukate, edo herentzia genetikoa daukate. Bai, hor izugarrizko aldaketa ematen da, ez dakigu zergatik, oso ongi, hipotesi pila bat daude. Eta alare berak esaten zidan, gainera aurreko astean egon nintzen berarekin hitz egiten, esaten zidan, karo, eski hau, kasu batzuek neolitoa dauzkagunak horrela ematen du, baina da, aurreko batean Burdinaroko aztarnategi bateko hilobiak ikertu nituen, Ingalaterrakoa, Burdinaroa, eta matrilineala dira, Burdinaroan. Bai, orduan, ez da zerbait lineala, bai, eta eszepzioak egon daitezke, eta oraindik oso evidentzia gutxi ditugu, bai, baina oso goiz da gauza bat bestearekin erlazionatzeko. Naiz eta historikoki beti egin dugu. Orduan, labur bilduz. Zer da neolitoa? Espero hitzaldi honekin argi geratzea zer den neolitoa, hitz egin dugu kontzeptu guzti hauetaz. Eta ikusi dezuen bezala horietako asko Natufiar garaian, gutxienez estaribiltzaileen kultura honetan, ematen dira, ez izut igitai ez hitz egiten, baina igitaiak ere espezializazioaren barruan sartuko gintuzke, utziko dizuet horrela. Eta ikusi dezue, elementu asko hori epipaleolitoan agertzen direla, ogia, txekotze txakurrarena, laborantza ez dakigu oso ongi, jarduera hori, ekoizpen hori, ez dakigu, de hecho, ari gara ikertzen ea hemen hasten den, oraindik ez gaude ziur, baina, txekotzea momentuz bain neolitoan kokatzen dugu, abeltzantza eta nekazaritza guztiz neolitoan ikusten ditugu. Eta, matrilinealtasuna eta patrilinealtasuna, ikusten dezuen bezala, nik ustet, oraindik ez dugula evidentzia nahiko garaizeaz batekin lotzeko. Orduan, neolita hori bai, etzen irautza bat izen. Askotan hitzonen kontra edo egiten dugu, eta aldiz esaten dugu izan zela evoluzio bat. Bai, eta evoluzio hitza berak definizio oso zehatza dauka, proceso de transformación de las especies a través de cambios producidos en sucesivas generaciones. Azkenen gradualtasun hori ematen du, ez bapateko zerbaiten irudi hori. Eta nik itxi nahiko nuke hitzaldi hau zergatik galdera honekin. Zergatik egin ginen nekazari. Ez, nik uste dela, galdera oso garrantzitsua oso zaila erantzuteko, eta esan dizuedan bezala autore ezberdinak bere hipotesiak izan dituzte, batzuk esan zuten klima aldaketa izan zela, janari gabe geudela, eta hasi ginela ekoizten eta bar. Beste batzuk esaten zuten jendea demografikoki kriston edapena egon zela, eta jende guzti hori nolabait janari eman behar zitzaiela, eta hasi ginela ekoizten. Eta beste batzuk eraldiz, esan dute, igual faktore kulturalak edo simbolikoak edo jarri dituzte maiaren gainean, eta esan dute adibidez, gure, argi itzali da, gure beharra edo nahia elikagai zehatz batzuk jateko adibidez ogie, eta garagardoa barkatu, eta azken finen,
elikagai hauen funtzio simbolikoa, azken finen zuek pentsatu lehenengo ogi hauek egiteko esfortzu handi egin behar zutela, lehenengo landare hauek basatiak ziren, alea txiki-txikiak irine egitea oso zaila zen, ogi egitea eta jatea izugarrizko lana eta plazera alde berean ez, eman behar zuen, eta horrelako elikagaiek eta izan zutela, elikagaiek eta gizarte harremanek izan zutela nolabaiteko piztu zutela motorea, nolabait esateko errevoluzio edo erautza onena, ez? Eta ni hau batez ere oso interesgarria iruditzen zait, orain nahigia, de hecho, ogiaren esanahia eta ogia prestigiozko zerbait izatetik egunerakotasun horretarako bide hori nolakoa izan zen ikertzen, baina iruditzen zait oso gauza potentzia. Azken finean elikagaiek ikuste duzue kultura materiala ere eraldatu zutela, errotak, almerizeak, zeramikak dena eraldatu zuten, ez? Eta elikagaiekin ezin dugu ahaztu, bai etnografikoki eta gizartean ere, bai landaren ustiaketa eta bai elikagaien produzioa eta kozinatzea sujeto oso zehatz batzuk egin dutela, ez, emakumeek egin dute, eta nahi izugarri iruditzen zen pentsatzea, agian emakumeak egon zirela nekazaritzaren sorreraren atzean, ez? Azken finean landaren ustiaketa beraiek egiten zutelako, kozinaketa eta prozesua eta aukeraketa askotan beraien esku egontzelako, ez? Orduan, pentsatzeko zerbait, hortxe, eta eskerrik asko. Alderari? Eskakintasunetik, baina neolitoa lotzen badu, oinarte lotu dugunakin, ez? Eta zuk paleolitoa, ordan, ez da beste neolitoa lehena hasi zala, pero ze salto paleolito eta neolito? Ze diferentzia da? Ez que... Zaila, a ber, kultura, karo, ze gertatu da, neolitoa eta definitu izan denen beti, eske askotan suharritan oinarritu die. Hasi de, klaro. Paleolitoko suharriak dira erabatekoak, mesolitokoak dira geometriko ez dakize, eta neolitokoak dira beste batzuk. Eta izan da suharrian oinarritu direlako. Sistema hau gainea de las tres edades, askotan izan da suharria, edo gero zeramika, edo ordon, orain badakigu, gizarte mailan edo landaren ustiaketan, edo animalien ustiaketan, ezaugarri horiek, jada, askoz ere lehenago garatuta zeudela, baina suharriak desberdinak dira. Orduan, oraindik horrek asko pixatzen du. Asko pixatzen du, eta ez pentsa, azkeneko Turkiako kongresu horretan, oraindik, gaina mundu mailako kongresu bat izan zen neolitoaren inguruan, eta galdera zen nola definitzen dugun neolitoa. Eta ez dira ados jartzen. Osea, que...